Errepikatu galdera, mesedez, eta... Moztu indek, galdera zian, euskeraz ere... euskeraz ere sensazio hori euskera ikasten dezuenok, edo ikasi dezuenok, sensazio hori pasatu dezuten, pixka bat gehiago ikasitakoan beti zerbait gehiago dagoela, oraindik lehen ez etzeki zuena zegoena eta oraindik zailagoa. Beti espanditzen, inoiz bukatzen ez dan gauza bat dela, beti espanditzen dijona. Beste hizkuntza batutan adibidez ez diat izan horienek. Ah, bueno, batzuetan bai, baina esan bezala, batez ere hizkuntza komplexuenekin gertatzen dek nire ustez. Bai, lehenik eta behin esan beharra zegok, guk poliglotok tolerantzia handia eduki behar dugula, puntu beltz horiekin, ba, ik aipatutako puntu beltz horiekin edo zulo horiekin, beti egongo ditzuk, hizkuntza bat ez dek inoiz ikasten bukatzen, inoiz ere, ez da ama hizkuntza ere. Eta bueno, nik euskaraz ikasten ari nintzela, hain nian handia motivazioa, ze zulo horiek, zitzaizkedaken importan, bai? Eta, bueno, nik uste diat kontestua dela, sekretua, gauza asko kontestuan jaso behar ditzuk. Eta bai, bueno, urte asko ikasi eta gero, ja egara aurkeztu nintzenean barkatu, gauza asko ja nola esan, pulitu edo edertu behar nizkian, arau berri batzuk ikasi, ze euskara batua hizkuntza gaztea dek, eta askok ez dira horretaz kontziente, bai? Hizkuntza gaztea dek eta euskaltzaindiak oraindik ere urtetik urtera arau berriak ateratzen dizkik edo zeudenak aldatu egiten dizkik, eta bueno, ega bezalako droga bat gainditzeko arau berri horiek ezagutu behar ditzuk, bai, eta bueno, horixe gertatu zitzaidaken niri. Eta egarako prestakuntza bereziren bateo egin nuen, edo ze hizkuntzaz gain kulturalki ere, esa erazarrak eta horrelako gauzak ikasi beharra zeudek egarako, askotan guk geuk ere erabiltzen ez dizkiagunak asko. Ia galduta zeugenak edo guk egin genianen egon zituan euskaldun zar bat baino gehiago ega etziatenak lehenengoan gainditu. Ordan ez dek bate erreza, ez da etxean euskaraz ikasi ikerantzak ore. Galdera ona, galdera ona eta pozik erantzungo diat. Bueno, lehenik eta behin horrexegatik gustatzen zaidakan beste literatura eta batez ere klasikoak izugarri onak ditzuk kultura ikasteko. Eta bueno,
Ega bezalako azterketa bat gainditzeko, ba, hizkuntza estandarra menperatu egin behar dek. Eta zuek Euskal Herrian, ba, euskalki eta azpi euskalki asko dituzue, ederrak guztiak eta asko gustatzen zaizkidak, baina batzuetan euskalki horiek ba estandarretik asko aldetzen dituk, sintaxi aldetik edo hiztegi aldetik, euskalki batzuk ez dituk oso, bueno, ez garbiak, bai, nolabait esateko, bai, adibidez iparraldean frantsesezko hitz asko erabiltzen dituk, eta hegoaldean esan dezagun ba Bizkaian ere ba gaztelaniazko hitz asko erabiltzen dituk, eta Gipuzkoan, gero Gipuzkoan ere bai. Bueno, Gipuzkoan ere bai, egia dek, egia ba, dek. Guk asko erabiltzen dituk. Eta gero, bueno, izkun, barkatu, itz aietako asko ez dituk ba, onartuak, bai, asko bai, baina ez denak, eta gero, bai, baina, bueno, baina nik aitona monei eta gurasoei beti itz hau entzun zieat eta zergatik ez dek ondo, eta hori da, bueno, eztabaida luzea, bai? Eta ni atzerritarra izaki oso garbizalea nauk, bai? Eta kontzientzia metalinguistiko handiagoa diat zuek baino agian, orduan, bueno, hau gaztelania da, eta hau euskara da, eta onela ezin, eta horrela bai, eta etzekiatzen. Agian hori dek geure sekretua. Ze neu enauk ega gainditu duen atzerritar bakarra. Bai, Argentinako bat, Uruguaiko bat, zera, bueno, ingeles bat, ba, taldetxo bat, ezagutzen dizkiat, atzerritarrona, ba, ega gainditu duena. Egiadek, askotan gu geuk, naizte euskerazko hitzak hortarako egon, ba, erderazkoak erabiltzeko itxura diago. esan ean, nire neska baita euskeraz ikasten ari dek, eta askotan galdetzen zik zerbait edo erabiltzen dik hitzen bat erabiltzen dik euskaltzen diaren arabera euskera korrektoan dekena, baina guk ez diauna erabiltzen. Ba, ontzi garbi gailua, ba, guk lababa jila asada, esaten dira, edo adibidez. Eta horrelako bat nahi entzuten ziken bakoitzean, gelditzen dek pixka bat, decepcionatuta bezala edo bai edo izuna eta multa edo basura eta zaborra eta hori tiportakoak bai eta bueno neuri oso gauza bitxi eta barregarria gertatu hoi zitzaidaken hasieran Euskal Herrian bai iritsitakoan ze hitz zaharrak erabiltzen nituen edo nizkian liburuetatik ikasitakoak. Bai, liburuetatik ikasitakoak, literatura zaharretik ikasitakoak. Eta gero zer da hori? Eta bueno, adibidez bueno, urrutizkina ez. Baina baina bueno, ez diat gogoan, baina hitz batzuk, eta Jose Miguel, baina inork. inork ez dik horrelakorik esaten. Bai. Ja, horregatik,
komunikatzeko niretzako oso garrantzitsua dago baita asko entzutea. Entzutea bai. Irratia edo podcastak edo dena delakoa. Jendeak gaur egungo hizkera naturalean hitz egiten dikena eta ez bakarrik hitzak ikasteko, baita hizkuntzaren tonua edo jendeak ze pausak nola egiten dituzten edo hots hauek hizkuntza bakoitzak bereak izkik eta hori dana pixka bat interiorizatzeko eta naturalago sonatzeko hizkuntza batean asko irakurtzekin batea asko entzutea niretzako eta gaur egun mila moduz ezke hau hortako. Era bat ados. Bueno, nik hori ere egindakoa ninduken Euskal Herrira joan baino lehen, Euskal Telebista, Euskal Irratia, ja, bueno, banizkian, lanabez handiak, esan dezagun. Baina, bueno, eta mintza praktika oso garrantzitsua dek, esan bezala, bai, nik belarri fina dutela uste diat, belarri ona ez da, etzekiat fina, eta, bueno, normalean Euskal Herrian oso gutxitan galdetzen nian, zesan duzu, baina gero hitz egiterakoan eta bueno, oraindik ere nire hitz jarioa ez dek nahi bezain ona hori praktikaz bakarrik lortzen delako. Bai, doinua izan dezakek, pausak eta hots zehatzak, bai, bueno, gero erabili behardek guzti hori, eta horrexegatik agian arazo handiak izan ditudalako irlanderarekin esan nahi diat mintzalagunak bilatzen horrexegatik ez diat oraindik ere itz jario ona irlandera. Baina, bai. Oso apala, oso apala. Hizkuntzaren baten esango duke badaukekela ire ama hizkuntzan daukekena bezain besteko hitzjarioa, abiadura. Ia, bai. Bai. Ze hizkuntzatan hori? Ingelesen, portugesen, bai. Bueno, alemanieran ia pixkat gutxiago. Baina horiek dira nire hizkuntzarik onenak. Eta bueno, eta gainera gero eta antzekoago orduan eta errazagoak hizkuntzak. Italieran impulso pixka batekin oso hitz jario ona hartzen diat, naiz eta urtean zehar italierari oso denbora eskasa eskaini, bai. Orduan, hizkuntza guztiak ikasi ditukenak mantenitzeko lantzen dituk edo sarri xamar zerbait egiten da hizkuntza horietan edo nola? Bueno, nik esango niake 8 edo 9 hezkuntzan maiz xamar egiten detela gauza asko eta hitzjarioa mantendu egiten diat bueno, internet bidez egiten diat aurrez aurre ezin denean eta orain dela asko aurreko gutxi egiten detela, bai. Lehen bai, Pereira ez deke
herrixka bat, eta ona ere atzerritarrak etortzen dituk, turistak, irakasleak, enpresariak, etzeki atzer. Eta, bueno, hemen Kolombian herrialde askotako lagunak egin nizkian pandemia aurretik, baina ja gero pandemian oso zaila da eta interneten bilatu behar. Eta gauza kurioso bat, ni jaipia edo ipia izeneko bueno, elkarte batean nago, orain dela urte terdiz, eta oso kuriosoa dek, ze nire hizkuntza batzuk gaur egun ez diat ama hizkuntza dutenekin hitz egiten baizik eta beste ikasle batzuekin, bai, beste poliglotekin, bai, maia ona diate, baina askotan ez ditzuk natiboak, bai, eta, bueno, hori oso kuriosoa, lehen niretzat oso garrantzitsua zuan, ba, beti natiboak, bai, ama hizkuntza baldin badu, ba, hobe eta etzekiatzen, ba, nik uste diate hori ez dek beti garrantzitsua. Maia ona ja B2 edo baldin badu iztun batek, ja oso mintza praktika ona egin daitekek bion artean, neure ustez. Ez dakit, ire kasuan poliglota asko ezagutzen dituan. Noiz dek norbait poliglota bat, zenbat hizkuntza dituk edo? Bueno, irutik aurrena, esango niake, irutik aurrena. Orduan bai, nik azkenan kanpoan bizita eta hiri nahiko internazionaletan, Bienan bizi izan itzean, Berlinen ebai, jende asko ezagutzen diat. Ba ez agian hizkuntza mordo bat hitz egiten dizkienak, baina atzerriko hizkuntza ingelesetik aparte, ba, alemana eta agian beste hizkuntza bat hitz egiten diken jendea, ba bai, nahiko jende asko ezagutzen diat. Eta ados neok, etzeokela zertan ama hizkuntza izan beharrik, beste personarena, hobetzeko praktikatuz, ze hitzegi azkenen izketa inez praktikatzen helburua ik abiadura eta jari hori hartzea dek, eta hori ik egiten dek. Ez beste persona batekin helburua ez dik izan behar, nire ustez hitz berriak ikastea, edo baita hori ikasten dituk, bai, baina ez dik helburu nagusia izan behar. Ze hori egiteko bazeudek modu efektiboagoak, nik uste diat. Bai. Eta natibo batekin, gerta litekena dek, denbora guzien galdetzen badiok, horrek zesan edek, eta honek zesan edek. Eta azkenean, ez dek konversazio bat, azkenean klase bat ematen aizek. Eta hori, ba, kontestu batzuetan oso aspergarria izan zitekek beste personantzako. Azkenean, gauza badek, klase baten barruan bali badek, baino egoera sozial batean, ba, nekagarria egiten dek. Era bat adoz, bai. Bai, bueno, izan ere, bueno, natibo batzuk, ez denak, baina natibo batzuk oso, bueno, intoleranteak dituk akatzen aurrean. Bai. Frantsesak adibidez, bai. Etzeki atzergatik, baina frantsesak mundu osoan ba intoleranteenak dituk akatzen
aurrean. Eta ta nik normalean frantsesa ba atzerritarrekin, bueno, ama hizkuntza ez dutenekin ba hitz egiten diat. Isaac, eta bueno, hiper poliglotekin ere ba harremanik izan tek, bai, bueno, hiperpoliglotok teorian sei hizkuntzatik aurrera, bai, gautek, bai. Horrek esan nahi dik, sei hizkuntza maila altu batean, edo... Bai, sei hizkuntza maila altu batean. Horiek bai oso gutxi ezagutzen dizkiat. Ez niake jakingo esaten oraintxe zenbat, baina oso gutxi ezagutzen, oso gutxi zaudek baita. Hainbeste esango uke, barkatu ez, esango uke Euskal Herrian gutxi daudela. Bai. Oso, oso gutxi, esango niake. Agian bai, bueno, nik orain arte hiru ezagutzen dizkiat. Eta asko bilatu zaituztet. Bata Zarautzeko Begotxuo Laizola, gero Gabiriko Maji Murua, Gabino Muruaren alaba. Ah, bai. Bost hizkuntza, zekizki. Bai, zein? Oso honadek. Eta orain... Zein hizkuntza izegikien izkik? Bueno, enegok ziur, ba, berarekin, ba, gutxitan itzegiten, bueno, itzegin, dudalako, baina, bueno, euskara, gaztelania, ingelesa, alemaniera, italiera, nik uste diat, gutxi gora bera. Ba, nik personalki ez diat ezagutzen, baina... Azkenan Goierrian herri txikia dituk eta ezagunen ezaguna badek. Nik zona hortan bastante jende ezagutzen diat, Gabiri Ormaiztegi eta azkenean izenez edo arpegiz danak ezagutzen dituk. Familia handi bat zareten, bai. Bai, bai. Ba, eta horrela jokatzen duzue, bai, oso ba, oso atseginak zarete, batez ere, ba, nola esan, ba, zeuen hizkuntzaz egiten dugunokin, bai? Zeuen hizkuntzaz egiten dugunokin. Eta ba, nik sorte hori izan nian, bai? Gipuzkoan nenguela, eta, bueno, jendea askotan astoratzen, ba, arritzen zen, ba, kanpotar batek, ba, hizkuntza ikasita ba bekarri zuela edo eta bueno edo ondo moldatzen zela hizketan. Hori esperientzia berdine edukidek adibidez Georgiarekin. Bazekiat ez zaizela Georgian bertan egon, baina ezagutu dituken Georgiarekin ze erreakzio izan ditek, ikusita norbait munduan beste aldean beraien hizkuntza ikasten adiekela. Euskaldunan antzekoa esango niakeela. Bai. Bueno, nire georgiera oso kaskarra den arren, ikasten hasi berritan nenguela, Pereiran bertan, hiri honetan, ba, georgiar talde bat ezagutu nian, bai, Georgiako ballet nazionala, bai,
ona etorri zituen, ba, beren ikuskizuna ba, erakusteko. Eta bueno, eta nik haietako bati hitz egin nioan nire georgiera eskasarekin, eta eta no, nongoa aiz, eta nola ikasidek, eta gero, ba, garagardo pare bat edaten amaitu genian, hirurok, bai, bi taldekide eta hirurok. Eta oso atsegina izan zen, naiz eta ba, oso maila txikia eduki, hitz solte horiek, esaldi solte horiek, ba, oso atseginak iruditu omen zitzaieken haiei, bai? Oso harrituta zeuden, ba. Eta egia esan da, nik banekian, ba, horrela izango litzatekela. Bai, hizkuntza txikiak edo ezezagunak ba, ikastea gustatzen zaidak, ba, erreakzio horiek lortzeko, bai, harreman estu hori edukitzeko, nik dakidan apurra edo asko, ba, balora dezaten, bai? Edo ez dakitu lertzen den, bai, bai. Baina hizkuntza handiekin ez dekorrelakorik gertatzen, bai? Frantsesei, ez dakit, errusiarri, bueno, ez dakit errusiarri, baina normalean frantsesei eta estatu batuerrei, etzaiek axola, ik gaizki edo ondo baldin ba, badakik haien hizkuntza. Bai, normalagoa omen dek. Baina hizkuntza gutxituekin ba, magia berezi bat zegok eta ni ez dakit. Adiktua bilakatu nauk ba, hori edukitzeko nire bizitzan, bai? Ta, hizkuntza txiki gehiago ikasi nahi dizkiat. Ez dakit, ik, bueno, beste munduko beste hizkuntza txiki ikasi nahi dituken, ez dakit, pentsatu duan, orain arte ikasi diaten txikiena errumaniera izango dek. Eta errumaniera eukiko dizkik 24 edo 5 milioi biztun eukiko dizkik, eta errumaniera ekine lortzen diat, bueno, lortu. Erreakzio hori izaten diat. Jende itzegin hasitakoan jendei errumanieraz gehatzen dituk oso harrituta eta poz nabarezen zitzaiek poztu egiten dituke lan horbaiek hartu dikela ean hizkuntza ikasteko lana. Hori adibidez, ba, inglesakin edo frantsesakin ezek nahiko berdin zitzaiek. Alemanian bertan ez, baina alemanitik kanpora ezautzen baituk alemanak, nik ustea baietz, ez di espero jendeak alemana. Ikaz, Kolombian alemanez hitz egiten badek alemanakin, seguronea harrituko dituk. Alemanian bertan ez, normala dake bezala. Errumanian bertan egiten badek errumanieraz, ala ere, nahiz eta errumanian bertan egon, ez di espero Europa mendebaldeko norbaitek beraien hizkuntza ikastea. Espero dianadek iautza jun eta inglesez hitzeitea denai, eta ez di espero ba,
inok lana hori hartzea. Eta asko eskertzen die, nik guztiet. Ni bi aldiz egon egon, oporretan, eta bigarren aldien ja erabakinean asko gustatu zitean, eta erabakinean, eta hizkuntza nahiko erresadek. Azkenen, ba, jatorri latinoa zeukik, eta frantsesa baino zailxegoa esango neake, baino hortxe. Pronunziazioa frantsesa baino errezagoa. Oso hizkuntza interesgarria daik netzako, errumaniera. Ze, nahasketa handi bat zeukik, latina, gehi, itz, jeto dazikoko itzak zeuzkik asko. Hori zian tribu zelta bat Romatarran konkistan aurretik bizi zian hor. Dazia zianen. Eta gero zeukik ega influentzi ba, eslabo eta turko handia baita. Orduan oso nahasketa interesgarria dek errumanera. Asko gustatzen zik ni. Oso politan zuten dek, bai? Zalantzarik gabe, bai, oso. Bueno, zer gehiago, bueno, ya, zer, ya. Ire amarrak ditxuk, ez da? Bai, zer dudeko? Bueno, iruak edo lauak edo la? Irurak. Eta bueno, oso interesgarriak izan ditzuk solasaldi hauek niretzat. Espero diat ba gaur esandakoetatik zerbait interesgarririk ateratzea ba bideo bat egiteko etzekiat ba normalean ba labur biltzen ote dituken bideoak, ze, bueno, orduete asko dek, baina, bueno, nahi badek dena utzi. Nik egiesan nahiko zaleaneok dena elkarrizketa jundek emezela usteko, eta era natural batean gelditzeko. Beti hori egiten diat. Ez dek izango igual erakargarriena ba, jendeak ikusteko edo ba, luzea dekelako formatoa nahi dekena, baino elkarrizketa luze batek eta horregatik nego baita podcastan oso zalea. Elkarrizketa luze batek beti sakonera gehiago zeukik eta horregatik nahi osoa guztia gustatzen zik beti. Vale. Vale. Bueno, ba, ez dakite Ilan Ingus eta Bion elkarrizketa ikusi deken. Bai. Luze xamarra, baina, bueno, niri asko gustatu zitzaidaken. Dilan oso gizon interesgarria dek, oso, bueno, euskara ederra dik baita ere. Eta niretzat beti ohore handia dek, ba, beste poliglotok eta beste youtuberrok ba, ni zuen kanaletara gonbidatzea orduan ba, asko eskertzen diat ba, aukeran eta bueno, animatu egin nahi haut ba, izkuntzekin aurrera eta aurrera egitea, eutxi beti goiari, ziurrenik denbora gutxian nik baino izkuntza gehiago jakingo ditukela, gazteagoa aizelako. Bai? Ezke niri ja, bueno, ezke, ez zaitak denbora askorik geratzen hizkuntza berriak ikasteko. Hori oso penagarria dek. Ja, bueno, gaitasuna bai, baina denbora ez hainbeste. Ez zekiat ire kasuan zelan edo nola
ibiliko aizen denboraz, baina gazteagoa aiz eta kemen hori, bueno, kemen hori badaukak eta aprobetxatu. Netzako betidek, norbait ezagutzea eta norbait entzutea, niri gustatzen zikena, hainbeste gustatzen zikena eta hainbeste denbora eta esfortzu dedikatutu zaten zerbait, nik baino denbora luzeagoan eta egindikena eta hobeto esango nik, baita, azkenean denboraekin eta esfortzuekin ba, esperientzia hartzen dut eta hobetzen jute ez. Azkenean norbaiten gandik, norbaiten entzun eta entzuten egotea eta ikasteko aukera izatea beste batzuk nola egin dien ni egiten nahi neukena, beti dek, hiri entzuten egongo nitzean orduk, egi esaten nahi badeat, utziko hori aritze egiten eta orduk egongo nitzean entzuten, oso gustera. Bueno, ba, eskerrik asko benetan, eskerrik asko benetan. Eta Dylan ekin ire elkarrizketa ikusi nean, eta oso interesgarria izan zean, egizaten nahi behar. Ura ere hippie antzeok edo? Posten naik. Ez, etzekiat zehatzmeat zergatik, baina bere arabera oraindik ez dik ba, nahiko maila onik zei hizkuntzetan, baina neure ustez bai, bera, izugarri gaitasuna dik, eta, bueno, ikaragarria dek, bai? Idatzi egingo zioat Dylani, irekin harremanetan jartzeko ez baldin ba da dagoeneko jarri. Bai, berak idatzi zitean komentario bat bideoan baita. Eta pensatzen diat, momentun batean egingo diatela beakin ere bideo bat horrelakoa. Bera, oso ezaguna dek Euskal Herrian. Bueno, azken hiru urteotan oso ezaguna bilakatu dek. Euskal Telebistan askotan agertu dek. Ni ere, baina gutxiagotan. Gutxiagotan, eta aspalditik ez. Ea bideo honen bitartez, norbait gogoratzen den nitaz, eta aiza, Jose Miguel, elkarrizketatxo bat egin nahi ote. Irratian, etzekiat, ba. Da, hemen, bakik nolako gaituken, eta edozein kanpotar euskera ikasteko lan hartu dikena, beti horrelako historiak ez dizkiau askotan izaten, eta aurkitzen dizkiaunen beti interesatzen zizkigu horrelako historiak. Eskerrak eta. Zuen hizkuntza ederradek, ez aztu, ez. Eta munduko berezienetakoen artean zegok, nire kutsuna, nire gustokoena dek, hogei edo gehiago hizkuntza ikasi eta gero, gustokoena izaten jarraitzen dik, eta, bueno, zaindu beharra zegok, erabili beharra zegok, batez ere erabili, bai, euskarak arnaz ardezan. Gero eta aiseago arnaz ardezan. Hortan zeitziko diago. Aldi hauna ingo diago. Vale, bueno. Alde egin behar diat, baina berriz ere eskerrik asko benetan, elkarrizketagatik. Eskerrik asko benetan. Gero nahi badek eta albadek, ba, neuk egingo diat elkarrizketatxo bat, agian laburrago bat nire kanalerako. Nahi dekenean. Vale, ba. Eskerrik asko eta kontaktuan egongo gaituk, bale? Ba, euri.
Ondo pasa. Ondo pasa, aio. Gero arte. Gero arte.